Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Ur eta Lur saio berri honetara. Gaurkoan Arozberrin egongo gara, Jesusekin elkartuko gara, gero Aitor Bazterrikarekin egongo gara, bazkalekuen inguruan hitz egingo digu, eta saioa bukatzeko Tasubinsara joango gara, eta bertan Gorkarekin elkartuko gara, eta martxan jarri berri duten proiektuaren inguruan mintzatuko gara. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Bueno, eta erran bezala, hemen Arozberrin gaude, orain Jesusekin elkartuko gara, eta ea zer kontatzen digun. Egunon? Egunon, ongita zuek. Ongi. Etorriak, bai. Bueno, Arozberrin gaude, eta, konta iguzu pixka bat, ze saltzen du Arozberrik, zer dago hemen? Edimizio gauzen erretetan nago, jubilatuan nago, bai. Olakuetan deitzen dute pixkat esku bat botatzea etortzeko, bai. Hemen ze saltzen dugu, betitikan saldu ditugu nekazarindako makinaria, bai, eta gero beste hauniz produktu, bai, bolak egiteko plastikoa, bai, egur lanan egiten den siatzeko, mozteko, saltzen dutenak ere bai, etxeko ere bai, gero saltzen ditugu marka batzuk nahiko onak, bai, Kun, Tagfun, bai, Kubota, bai, eta gero saltzen duguna gehiena servizioa. Ugeretako garantzizu ikusten dugu ez derazkin makina saltzea, baizik, gero behar dela servizio bat eman, bai? Ez badugu servizio bat eman, diretoki eseko dire saltzen fabrikatik, pastu dena honiz betze gauzetan bezala, bai. Ba, igual mantenimentu bat edo, bermatu behar da. Bai, toi kostatzen da, prestatu behar delako, kursuak egin behar dira, ordenadea grosio behar dira, bai? Eta ordenadea izaldi zertzen duten, ze garesti dena bai, baina baina honi dagoz dibeletik ez dela, bai. Ez da bakarrik ikusten dena, bizik eta atzetik dagoen lana. Oixenta bera. Marka batzuk aipatu dituzu, baina marka horiek ze produktu dira edo, ze... Bai, Kubota dire traktoriak eta badituzte belarra lan egiteko, bai lur lanak egiteko makinak ere bai. Kun da Europan dinbizikoa, bai lur lanetan, bai belarreko lanetan. Eta gero Tagfun dugu, eukartzen dugu Esloveniatik, bai. Eta da marka bat Europan mailan dinbizikoa da, bai. Eta iten duena da egurra lan egiteko, bai menditik ateatzeko, bai puskatzeko, xeatu, eta gero saltzeko. Nabe duzu paketak egin ere bai, lana erresteko, bai. Eta hoxi direk eginak, eta gero enbeste txiki, jendeak eskatzen duena. Baditu bi gama, ertzeko gizan, porque bada jendea profesionala, nahi izaten duena makinu bat haunitz egiteko, eta bezatzu badira, pixkat joztetan egitzeko duten etxean haunitz jubilatuta badire, bai. Eta horiek, beste gama bat, ez dute exigentia lan guti egiten dute, eta nahi dute prezio bat hobea, bai? Orduan baduzue, bai profesionalen dako, zerbait zehatzago, edo gero etxean... Hoixen, bai. Entretenimentu gisa erabiltzeko, ez? Bai, nire diartzen dut, norok arramatzen hori gero urze, gorkuena, inbeste bizikleta salduko zirela, leheno zen biltzeko manera bat, eta hori da hobi bat bezala, traktorietan nahi dagoz berbera pazten, traktor txikiak, haunet jendea jubilatua arretatzen direnak, eusten dute, etxean baratzean itzeko, egur bizikak atzeko, josutan itzeko. Hain handiak ja behar ez direlaik, ez? Oixenta bera. Txikixago. Oixenta bera. Eta zuek urte batzuk eramaten dituzue salmenta hontan, ez? Bai. Ni nire koinaduekin hasi nintzen, hori nintu, helduen urtean, 30 urte. Oseak batu guzti batzuk, hemen gadela, egurra ematen, momentu gona, txarrokoak, denetik izan dira, segitu behar da beti, konstantzia azten dut beti, segita. Eta hasi zinetenetik orain arte ikusi duzuela evoluzio bat, edo... Terriblia, bai. Zertan nabaritu da, adibidez? Hombre, ni hori zinez, nitikien izilek angabe mala urtan, ikusi nire trator oruga bat, noretor izan Amaiurrera, lur lanak egitera, gaua zaitzen argi piztuakin flipetzen, ni dira, zer dira. Lehen biztekin behi aintzinean, akuluakin, eta bulta mateko lurrei esku zaitzen ginen tola, bai, hori izan zen terrible intzinementu. Eta gero niretako handiete bat izan dira, belarra bueltan batekoak, hasi zirelaik tipo araña ertean dena birrotoreakin,
volteadorak, piruletak zen genuen orden. Eta hori hasi zirela, porque lehen izan zen behorrekin, ostikalari ez ziren, eta horrekin abantzia ondi izan duzen. Lehenago igual animaliekin lantzen zena ez, gerora pasatu da. Eta errestasun gehiago ere bai, ez? Dudikabe. Nik ezen duen, behitzazki ez dakit, gaurko egunean granja bat, hemen bastango bat ongi montatu edagona, bi launen artean, inengo dute, leheno, egun launek egiten zuten lana, eta nekatu gabe gainera, ostara jarri da. Eta hortan zuek ere baduzue zuen partea, ez? Hori da, bai. Eta pentsatut beti berrikuntzak bilatzen aiko zatela, edo jendeak eskatzen duen arabera lan iten duzu, edo zuek ibiltzen zateo? Bueno, denetek izaten da, gaurko jendeak eta nekazariek badakite, hauniz badakite. Nora interneten sartzen diren, informatzen diren, interesa duten gauzogietan, eta hauniz aldiz, bere entzun egin behar da, porque bera duten esperientzia, berak ibiltzen dute, eta bera badakita hauniz, bai. Bueno, eta orain, adibidez, garai honetan, belarrak egiteko tenorea iritsi da ere, ez? Eta zuek ere izango duzu hemen zer banatu, ez? Bai, ez dut erran, dugu marka plastikoa, badugu oniturtaz girela, Inglaterratik hasi ginen kartzen, gero Belgikatik, marka beraz egitzen du, baina nausiak aldatu dira honiz aldiz. Eta zirotite dugu, betitik, orden Espainia maila saltzen dugu, bai, eta produktu osona da, eta horre baitu berrikuntzak, beti dimizikoa da, beti berrikuntza berrik atatzen dituena, beti experimentatzen ari da, bai, eta horren gu fera handia daukagu, edo zein arazu txikia darime da, beti ongi gibileti dira eta responditzen dute, bai. Eta ze desberdintasunak daude marka hortan bertan ere izango dire, ez? Bai, badire hauniz gauz desberdinak, dimizen bat duzu leheno, ibitzen zemetik bortzeguneko plastikoa, gero hasi zen 730, badire metrokoak, geratu dute produktu berri bat prensatu, zentatzen duten metro gehiago, baina oxigen ez duzten pasatzea dat ere, orden pixkat presioan hobetzen da. Gero aurten badugu arazo bat arroz fuertia, da, petrola nola goratu den izugurrik ere, eskatu gintuen primaveran kamion parresta bat, batzukan uredu zazkuten azkenean, ez dutelako preziortan ematenar, eta orden ari gara, zerbizio bat emateko albezin presionean, merkaduan diren merkenak eta, ezein txarra diren produktuak bilatzen, bezenaz, 40% goratzea plastikoa, jendia erotiko zenez. Bai, azkenean kalitatea eta prezioan arteko oreka bat. Eta gero ematen da kezka handi bat ere bai, porque ez duzu, karriko dugu bat, 40% gareziago, baina, kasten dugu, saltzen da erdia, eta beste erdi hor gelditzen da, erdurtien jausten da, orduen da, sosauniz galtzen da, orduen kasu honitz egin behar dugu, baina ala berean man behar dugu zerbizio bat, gure bezeroi. Eta zuen bezeroak eskertuko dute zuek ere prezioan begiratzea, ez dira huartzen zuen, ez dute prezioa ez dakite ze arazo diren gibeletik, ez? Baina, beti ez dut, ez beti dut eskurse bat, goratzeko ez dugu goratzen prezio horrengatik, jakin dezatela bai. Eta desberdintasun horiek aipatu dituzunak, belarrak egiteko orduan izango du bere eragina, ez? Dudikabe baduela, baina importanteena eta garrantzitsuena da kalitatea. Honiz aldiz, gero eta badaki alegin behar duela, lehenu izaten zen, belarra zenbat gehiago eta bildu tobe, gaurkunean da kalitatea. Erran nahi dunek, ez dela soera lurretik urbil moztu behar, ez da lurri bildu behar, zatorrak inkasuin behar da lurrekin, porque gero, biltzen duzu lur pixka bat, gero onjoak atatzen direz, eta ez da pastu da hemen, bez da normaki da, zikinkeri esatu duzurekot. Zaten bat zikinkeri ez da goz beto hona ateatzen er. Eta gero ongi egitea da, goz guztiara zela. Beti hartzen dute, moztu, pixkat idortu behar dela, gero bola egin talbezin fite plastifikatu, eta plastifikatu ongi. Buelta mardiren eman, beti 40% bezien gainetik estaliz, eta ongi egiten bada, ez bada uri azpin egiten, goz bet hona ateatzen da. Eta hor, baita ere ikusten ditugu belaietan, bolak egina daudenean, kolore desberdinak daudela, horrek ere badu zerikusia edo kolorea bertzerik ez da? Koloreak normalki heldu da petroleotik, eta petrolea da beltza. Orden, beltza direnak, dire merkenak. Xuriak iten du, iduzki ez du hartzen, botatzen du, ez da orden patzen duzu bola bat, eskubet bola beltza bat beste xuri bide, hortik hotza zer diferentzia den. Xuria ize hotzago dago. Horrek, baditu bere gauz honak eta txarrak segun zetoketan, porque batzuten xuriek, uste dute xoria transparentea bezala dela, eta pikatzen dute. Beste batzuten ez, beste batzuk zatorrak, beste batzuk mundu bada, toki desberdinetan da. Gero berdea da sensibliago da, oberen izango zen berdia, xuri eta ez beltza, erdiko kolore bat. Baina da sensibliago. Orduen, nik etzen dute, eta bezeko da bada, temperaturak gero eta gorago badazi, ustetik urtera,
Orden leheno, hemen beltza zena bakarrik, pues igual hasi beharko da denborakin ustatuz xuri ere batzen. Sola berotiko dirakoz. Orden ikusi behar da ze pasatzen den. Eta hor ere emaitzak, ez? Hori da, bai. Ikusi behar dire temperaturan arabera. Ez da izatea seguriadik olatola, beti bat dire hor. Beti jokatzen ibili behar, Hori da. Eta probatzen ja zein nobe. Bueno, mi eskerra unitz, gaurkoan gurekin egoteagatik, eta hurrengoan ere itzuliko gara. Ederki zuen edu zelek. Mi esker. Mi esker zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Arizkungo ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Erramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra kooperatiba zure zerbitzura. Eta oraingo hontan Aitor Bazterrikarekin elkartuko gara, bazkalekuei buruz hitz egiteko. Egunon, zer moduz? Ongi eta zuek? Ongi. Bueno, berriki sartu da Hazienda bazkalekuetan, ez? Eta ja informazioa bilduta, dena lan guztiak eginak edo oraindik bada zerbait egiteko? Ja, erran dezakegu dena sartu dela. Bai, erdiz eta berateko kasuen behin bai. Lizartun gelditzen dira zinda batzuk oinikin sartzeko, baina bai, hori berriki izan ditugu behi sartzea, ekainak batia, astelenan, eta hor sartu ziren gehienak, bi mendietan, hortik aitzin, manginuen aukera bai, asetartean zehar nahi zuenak gure ordutoki barnean eraman zizakelakoz, eta erabain bigarren sarrera izan zen lan betunten, 6 goizez, eta ja belaten sartu beharrekoak denak sartu dire, erditzen falta dire pare bat bizpeiru behi, baina ja erran dezakegu ja akitutzat, ja man dezakegu aurtengo sarrera. Eta, bueno, zure esparrua belatekoa da, ez? Bai. Hobekien kontrolatzen duzuna izango da, ez? Zer moduz joan da dena belaten? Ongi, belate da errexago. Azkenean erdizen sartzen da behi kopuru gehiago, 3 sarrera leku daude, bueno, 4. 3 ofizialak eta bat iparraldetik sartzen dire, Baztango baserri batekoak sartzen dire Buztanmorrotik. Hor kontrolatzeko 6 persona behar izan ziren, batean, ekainak batean. Eta erortik aitzinez, nire lankideak kontrolatu ditu ganden launbeteko eta ganden astean zehar sartutako Hazienden mugimenduak bera bakarrik. Berateko kasuan, Hazienda gehiena sartu zen batean eta 6an sartu ziren gelditzen zirenak. Eta ja, aurtengo hori, ja ine dago. Kopurui dagokionez, belaten sartu dire 260 behi eta 3 zezen. Eta erdizen sartu dire 480 behi eta 2 zezen. Behiak dire, migak uste dut direla 53 edola, erdizen, eta belaten 7 edo migak, bale? Hoi pixketola direlakoz merkexago eta azkenen umatzeko diren behi horiek miga bezala kontatzen dire, bai. Gero, bueno, indire aitzinetik lan batzuk, dela zerrakura berrikusi, konpondu, hautsitako lekuetan, lekuetan zuhaitzak erortzen dire, eta horiek zapatzen duze iskindeiak, eta horiek konpondu ziren, aska garbitu. Eta urten erdizen patu dire bortza aska berri, hori alegin 3, 900 litrokoak dire bakotxak, hori arte bagintuenan aska bat ure galtzen zuena, 1800 litrokoa, eta hori 2700 litro baitugu. Eta komisionatuko lepoko behitiko aldean zagon bertze aska berdina zen ere baian bezalakoa, hori ere kendu dugu eta batu ditugu 2 aska hormigonezkoak, plantxa bat eta dena, aurten hola askatu ezen eta indire lan horiek. Gero zerrakurak
berrikusten eta hola, beti sortatzen da urtean zehar ere bai, arbol bat erori dela, eta horiek puntualki gertatzen diren gauzak dire, eta horiek konpontzen dire albezein fite. Baina, hola, bertze gauzik aipatzeko ikerditza beraten ez zen izein. Vale, osea, ongi gandela erran dezakegu. Bai, denborak lagundu zakun. Haiz importantia da, egun hortan denborak laguntzia, zeratik behiak markatzen direnak benpin, bustiek tortzen direnean, marka denbora gehiagoz kontu behar duzu, gelditzeko errestoa, 3 hilabetetako benpin. Eta idorrak tortzen direnean ukitute askide. Hastu egon gara pixkat kalkuloak egiten, eta 160 tortzen da etxetik kortalakin. Bakizu udaletxeak maten duela kortalak, eta horri martu guna da guk kontrolean, kortalan zenbakia, behiak bereak zenbakiekin kontrastatu. Eta bertziak markatzen direnak ere hartzen zaizkieten numeroak. Horren 160 ja ez da era tradizionalean baizik, eta orai bertze aukera honen bitartez eramaten duzte behiak. Eta aldaketa honek, tradizionaletik bertze modu hontara pasatze horrek, zuentzat badu eragina edo erresten du, zailtzen du? Azkenean, igual, lana da gehiago, zatik behia markatzea behin daudelaik patuek korrian barnean, ja manga barnean, ez da deus gostatzen. Azkenean burdine bero hori duzu, da ukitzia, pa. Bertze ixe behar duzu, kortala behar duzu harpatu, batzutan baten dio huelta, uelean edo dakai bertzaletik, horren, igual, kostatzen dugu gehiago, baina behiak ez du sufritzen ere. Batzuten behiak iten dira iretu, kostan duzte bertze batzun behiak hor daudela korlian, eta behia iretzekin da erotzen dire, batzuten, aurten bera korralde batetik, erdizko artesiagako korletik saltatu zuen behi bete kanpoko aldera. Eta minatu dezake eta da arriskutsue. Horren, etxetik tortzen direnean beren zenbakiekin, matazkitute zenbakiek, zu kontatzen duzu behiak eta gaten diremen dire. Horren, igual alderdi usatik da bentajo, erosoago da, bai, behientzat eta bai. Ni horitzen ez lehenago behiak tortzen ziren eta izaten da beti alako urrina, ez da, ukitzen duzuleik, hile erre useinoi, eta behiak, nabaitzen duzu ez daudela... Ja, igual urduritzen direla edo, ez? Bai. Eta ardan igual erosoago orain zuen dako? Egia da, ukitu bakarrik egiten dugule, eta behi bizie bali da, ukitu edo fuerte eta maime duzu, beti reakzionatu behar du segidoan. Normalki behiak dute, iten dutela pixket gesto, baina ez dute sufritzen. Eta orduan, prozedurai dagokionez, paskalekuetara eraman baino lehen, zelan egin behar da edo abixatzearekin nahikoa da? Nekazari bila bat iten dugu urtero otsailan, eta hor sortatzen dira mendi bakoitzaren beharrak, ez? Bereiek egiten dute, pasau, korralego betu barra dago, une inbartzeio edo bideak, edo aska, kasuntan, ez? Eta horiek, behar horiek udalak alduen enean benbin betetzen du. Nik uste dut gehienak iten direla. Eskatzen diren gauz gehienak iten dire. Eta pixket aipatu ditudanak izan dire, ez? Erran behar, behiak egongo direla, irailak 20 hartio, eta 21 batean sartuko dire bai behorrak eta bai ardiek. Eta horiek egongo dire urrengo urteko martxoak 15 hartio, egoten aldire. Batzutan, elurre eta egiten du, mendi arrasaltuak dire, eta horren elurre egin azienak gehienak kartzen duzte bueltan. Batzuk berriz eramaten duzte, behorren kasuen edo, baina ardiek eta ez dire... Han egoten aldirela, ez du erran nahi, han egon behar dutenik, ez? Bai. Egon behar, behiak adibidez, egon behar dute pakelako sartu dutenak eskaeran, egon behar dute, uste dela, abuztuak 15 hartio dolako zerbait. Direla, 70 egun. Direla, 30, eta bai, abuztuak 15 hartio egon behar dute. Hortik aitzin, atra dezaketen nahi dutenean. Beti ere ez palimea gertatzen duela bi udan gertatu zitzegune belateko kasuen hazienda goxiak zagola eta hortaz patu direla bai muga batzuk, bai? Horten kusite mendi horre batuela 200 hektaria patu dire UGM kopuru zehaz bat eta aurten eskaera handiagoa zen ez iaz bezala abeltzainek gehien zituztenek gutiago eraman behar izan dute. Eta hori konpentsatzeko manera da, o larre librean bota hazienda horiek, edo bertzenaz, behorrak edo bota larre librera. Eta adibidez, aipatu duzun urte hortan bezala gertatu ezkero, jana eskaz izatea edo, ze aterabide ematen zaio horri? Egiten da udaletik deialdi bat, badugu orai Baztango nekazarien WhatsApp talde bat, eta hortik bideratuko zen, aukera emanez diendiai behiak ekartzeko etxera.
hori da bizkat. Eta gero, ez hori hartzen dituzuen baliabide horiek, udan zehar edo ere vigilatu beharko dituzue, edo Bai. beharren arabera suertatzen dena izaten da. Batez ere, lehorraldiak direnean eta beti biltzen gara, erne, ur sorlekoak eta garbi kontu, ure behar dutelako atzien dauek. Zatik, behien kasuan, behia ez da behorra bezala gaten dena errekaraino ure bilera, behia da aize komodogo eta berak kostumbra duen lekuetan hartzen du ura, ez da? Eta bai, horri izaten dugu pixket ardura, ez? Baina, bueno, azkenean, ez dela igurik ez da, horre milagro ez diten ale, baina beti ere saiatzen gara. Alik eta hobekien mantentzen. Astero gaten gara mendi bakoitzera, buelta bat man, kusten malin baduzu badagola behi bet maingu, gero erdizko kasun badugu erdizko WhatsApp taldea. Atzo suertatu zen, behi batek bazuela afera bat, eta talde hortan batu ginuen, eta segiduan jabia jabizitu zaio. Horren, kusten delaik zerbait arraroa, segiduan bai kortaltzen makianagatik edo, bakigun horrena den behia, segiduan batzen gara harremanetan jabeakin. Hoi ezaten da pixkat. Vale, ederki. Bueno, hauxe izango da aurtengoz duguna udako bazkaleku hauei buruzkoa, eta aurrerago hitz egingo dugu. Ados. Vale, mi esker honitz. Bai. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Arizkungo ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Herramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra kooperatiba zure zerbitzura. Bueno, eta oraingo hontan, Tasubintzara hurbildu gara eta Gorkarekin egin dugu hitzordua, martxan jarri berri duten proiektuari buruz hitz egiteko. Egunon, zer moduz? Egunon, ongi. Bueno, hemen elkartu gara, martxan jarri duzuen proiektu honi buruz solasteko, barraskiloen inguruko proiektua da, konta iguzu pixka bat, nola sortu zen hau? Bueno, sortu zen, ideia berria behar gintuen hemen enplegu garritasuna eta pixko sustatzeko, eta eremu hauei pixkote bertze erabilera bat emateko eta dugun inguru hau proiesteko, ideia desberdinak hori baloratu ziren eta azkenean hau bateri zen. Eta, barraskiloak jarri dituzue, nola funtzionatzen du honek, noiz jarri zen dituzten alebinak edo? Bai, lehenik montaiakin hasi ginen, ze montaia guzti hau guk bertan egin genuen, urtarrila aldera hasi ginen montaketa guztiakin, itxitura guztia prestatzen eta ureztatze sistema guztia eta ongi martxan paratzen. Eta hori da, maiatza hasieran ekarri ziren alebinak, 750.000 alebin aurten, eta hortan hasi zen dena prozesu guztia. Lehenik eta bain lurra prestatu beharra zen, hazi beresi batzuk eta ere indire, berez karakolan bazka, hauxe guain hemen ikusten dugun hau izanen da. Da. Hau da, ez? Bai, hori da. Duela hilabete bat gutxi gora bera jarri zen dituztela. Bai. Nola doaie kontua? Gu ez gara ditua kontan, ikasten ari gara, aholkularitza bat daukagu eta beraiek erraten digutenez, martxa politik dago. Aktibidadea ikusten da, ohartzen bazate, osto guztiak eta janak daude, eta hori seinale da, martxa honin dagoela. Barraskiloak bere hortan dagoela, ari direla, ez? Hori da. Eta zein da proiektu honen helburua?
pues helburua da enplegua sortzea hemen Poixkonean. Pues bueno, bide berriak jorratu eta pues bueno, joan alderdi hori, pues bueno, proiektuz hemengo lurreremu hau eta pues bide berriak sustatu. Eta zenbat pertsonak lan egiten dute hemen barraskiloen proiektu honetan? Pues bueno, ez gaude hemen denbora jarraian, pues hemengo lanak orain hasipenako lanak dire mantenua. Pues ikusten duzuen lore guzti hauek adibidez, moztu beharko ziren. Kimaketa bat egin beharko da, pues, ostoari indarra emateko eta lorean ez joateko indar guztia. Orduan berez orain, pues, pertsona bat, bi pertsona egoten dire, minonez denbora jarraian. Eta gero bai lan gehiago izango dugu, pues, bilketa garaian. 3-4 hilabetez, ja karakola bere tamainara iristen da, eta orduan ja bilketa prozesu hortan pues, jende gehiago beharko dugu bai. Orduan, orain, momentu honetan, osto gehiago ateratzeko lana duzu. Bai, pues bueno, azkenean ureztatzeko sistema honekin, pues bai, bermatu vegetazio hau eta egoera honan egotea, eta baita egiten dena da karakola aktibatu. Karakolak behar du ezetasun komponente bat, eta lortzen duguna da karakola mugimenduan egotea eta jaten egotea, lehenbailen gizentzeko. Hori da, ureztapen sistema berezia duzuela aipatu duzuen? Bai, regadio bat, aspersorekin, ikusten dituzen hemen tubo beltza hauekin, eta programatzen dugu, berez gauez egiten dugu ureztatzea, ze karakola berez eguzkitik babesten da eta gauez du mugimenta gehien. Eta, aipatu dugu alebinak duela gutxi jarri zen dituztela, urtero data berdinetan jartzen dire? Bai, aurten montaiakin eta pixkot atzeratu gara, eta ideia izan entzen urren gurtin, martxora jaietzia, lur guztia prestatukin, eta ja dena martxan paratzeko prest. Martxo bukaera aldera izan entzen denborriko bena kartzeko. Eta lur guztia prestatuta, zer egin behar da lurra prestatzeko? Bai, edozin baratzetan bezala, lurra xet, temporada bukatzen denean hemen lana izango dugu, hemengo babesleku guzti hauek kendu, garbitu, gero lur eremu hau ikusten duguna, lorez vegetazioz dagona, lurra xetu beharko da, edozin baratzetan bezala, eta gero haziak erein. Prozesu normal bat baratze, edozin baratzetako prozesu normala, bai. Baina kasu honetan, karakolentzat, barraskiloentzako janaria biltzeko. Hori da. Eta, ez dakit, etorkizunera begira, hau epeluzerako da, edo nola? Printzipioz bai, inbertsio bat egin da, eta idea da, epeluzerako izatea. Ikusi beharko da orain, ze bide ematen zaion arteitzen den karakolari, hori guainikan prozesuan gaude, ze bide edo ze komertzializazio eman, eta bai, printzipioz gelditzeko kontua, bai. Bale, eta ideia hau, erranduzu, enplegagarritasuna sortzeko edo, lur hau lehenagotik bazenuten, edo? Bai, hau berez Poixkoneako eremuko lurzati bada, bere astapenetan berez hemen baratzak izan du ziren, lore aztegiare bai, eta gero, azken urtetan industria arlora eta jorratu du gehiago hemen Poixkoneak, eta hau berriz ere lehen sektorera bueltatzeko aukera bat bezala. Baina lehen sektorera bueltatzea, baina baratzearekin ere lotuak zineten lurrari, ez? Bai, lehengo hortan utzila zen dena, arlo guzi hori dena utzila zen, eta berriz ere... Baratzak izan zen dituzten, utzi zenuten? Utzi zen, eta urte sail batez utzi da, eta berriz ere bueltatzeko... Eta berriz ere martxan jartzeko. Bai, hori da. Ederki, ez dakit zerbait aipatu gabe utzi dugun? Ez, printzipioz prozesua hori da, komentatutakoa. Alebina ekarri bereten horrean, kontrolatu, vigilatu, ongi doala prozesu guztia, eta gero bilketako fase hori, eta gero garbiketa eta berriz ere prestaketa guztia. Eta adibidez, barraskiloak vigilatzen dituzue, edo ez dire beren tokitik eskapatzen? Ibiltzen dire martxan, eta harritu gaitu bastante. Hemen goizetan intzakin, pasillo guzti hauek dena markaz beterik egoten dire, seinale mugimenta dagona, eta vigilatu, espero dugu ez eskapatzea,
Eta bai, pues, kontrolatzen dugu pues, ongi doaztela eta ez dagoela pues, bueno, zonarik edo hilik agertzen direnak, edo pues, bueno, bai, kontrolatzeko pixko bat hori dena. Eta kontrol hori nola egiten duzu begiz? Bisualki, bai, bisualki. Badago hemen lursail polita behiratzeko. Tanteatzen da pixko bat joan eremuz eremu eta bai, pixko bat, bai. Ederki, bueno, izu, igual gaur kontan hemen utziko dugu, baina aurrerago ere etorriko gara ikusteko bilketa nola doaien eta evoluzioa eta zer ikasten duzuen ere ikustera. Ongi da, ongi etorri itzate. Mila esker. Vale, venga. Esker. Hauxe izan da, gaurko saioak eman duena. Espero dugu gustukoa izatea eta hurrengoan gehiago izango dugu. Mila esker! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.